Gabon, familia! Zen zaudete, ja, etxetan fresko espero dezze, hau dau egun beroa induna. Zemos pasazuek kiskaldintzate gu pixka bai. Baina lasai, ze hemen gaude zuei freskotasun hori emateko eta gaua ondo pasatzeko. Baldak ez zein dugu gaur? Zuek alaitzeko? Karaoke bat montatu dugu! Eta karaoke baterako behar den guztia dagoeneko eskura daukagu. Eskuan mikrofonoa, musika ere bai horratzean, inguruan harrapatu ditugun abeslaririk onenak, bueno, harrapatu ditugunak behintzat, Manitorena, Plaxaola eta Enbeita, eta gure bihotzetan Gabi de la Maza. Hau zure omenez, beraz badator estrilloan, hola, zemoazen! Venga, miren, apa, hola bihotzak! Itxasoko oratuek eskutitza ekarri dute, zure hitzak irakurtzen, gehiago naiz maitean Venga, horrengoa! Maitie, hartuxu guruxu, guztixe, eroa xubixo, Kristie, zure bixotzarekin. Emostazun, bai, When you get young, hau bizda, Dancing Queen, young and sweet, only 17. Dancing Queen, feel the beat on the tambourine. Oh Lokaleko lehiatik ikusi zaitu berriz, fabriketako zirenek ez duten jorainik. Bilonen hora zoazen, jakin nahi nuke. Beste! Azkena! Al partir, un beso y una flor, un te quiero, una caricia y un adiós. Es ligero el equipaje para tan largo viaje, las penas pesan en el corazón. Más allá del mar habrá un lugar donde el sol cada mañana brille más. ¡Sigue! Formarán mi destino las piedras del camino. Lo que nos hemos traído Txue, beti ere. Ai, ama! Eta karaoke honek freskatu gaituen gixan, freskatuko algaitu gaur bisitan datorren lagunak ere ze. Gaur abestu egin dugu dagoeneko, udako abesti buruz ere hitz egingo dugu, baina gaurkoa, Nogalesentzat, aukera bat ere bada? Bai, ni gaur urduri nao, eta benetan ez dut urduri nao, ez dizuet esango, baina, bai, esango dizuet, zuei, bai ez, baina gaur kurrikuluma ekarri dut. Karri duzu? Kurrikuluma ekarri dut, bai, zeni pantalla txikian ikusten azue, baina ni aktoreare banaiz. Pantalla hundian gauza hundiak egiteko gai ere bada, Nogales. Horregatik miren, begira ze ondo. Drama! Horregatik gaur pantalla hundiena ekarri dugu. Paul Urkijo, egongo gurekin eta nire kurrikuluma emango diot zuzen berari. Beraz, berekin gaur bai esango dugula. Klara Biotzak! Guazen! Al partir un beso. Oso ondo edo ezin hobeto esango nukenik. Eta nola gaur Paul Urkijo zine zuzendaria datorren, jakin dugu, Iker Plaxaren filmik gustokoena dela Paradisu zinema. Bai, han ikusiko gara. Jakin dugu Onintza Enbeitaren zintarik kutxunena dela zeinen ederra den bizitza. Bizitza ederra da. Bizitza ederra da. La vida es bella. La vida es bella. Eta jakin dugu baita ere, Oiana Maritorenaren pelikula gustokoena dela, mas orain joan zaitezte eta topazazu. Bai, baina aurkituko duzu eta oso gomendagarria. Mas. Oso. Eta Nogalesen pelikula gustokoena? Nire gustokoena bakizu...
oraindik egin gabe dago. Bera izango da protagonista eta akaso Paul Urquijo izango da zuzendari. Akaso ez, gaur nik berekin firma bengoen urrengo pelikulako protagonista izango naizena. Bai, bestela nik joan bendik. Ja begira dago, ea urrengo pasoak eta nola ematen dizu ikusteko. Bueno, gaur... Gainak tuatu gabe. Lasai, dale, lasai, miren lasai. Bueno, gaur egin deu aldaketa. Natural. Gaur egin deu aldaketa. Aldaketa egin deu, eta daukagu. Nerea Mazo, Lizarran. Bale? Eta Ander Elorduy. Eta zuretik gehiago. Eta Arrilla Mozgarrena Gasteizen. Kaixo Nerea. Sinistu. Zer moduz doa dena hortik? Izarra jaio da. Kaixo, balaxe da bai, Lizarran gaude, hain zuzen ere Santiago plazan, gaur egun guztian zehar ekitaldiak eduki ditugulako bertan. Eta, bueno, orain txistulariak eta dantza taldea egon da, baina alde egin dute, zertara afaltzera. Jendea hemen jarri da, maiak atera dituzte, eta lasai afaltzen dabiltza oliasko postu bat jarri dutelako, eta, bueno, egia da bero gehiago egiten duela, Egun guztian zehar, kriston bero auki dugu hemen. Ez dakit nola soinek honek biziri jarraitzen duen, eta xikatu den, ze egun osoa blai egon naiz. Baina oso gustora egon gara, eta badakizu zergatik? Zergatik? Bueno, igual ez dizuet esango. Badakit, gustatzen zait zuei intriga pixkatekin ustea. Ez dizuet esango zertan aritu garen eguerdian, baina plaza honetan aritu gara. Eta bueno, jakingo dugu. Zer gaiago aurreratuko. Geroago gatoz, eta ia euriak ez gaituen harrapatzen. Odei batzuk ditugula hemen gainean, eta bueno, gero blai ikusiko gaituzue. Esaiozu agur, baina sinez agur bada. Agur bada. Agur Nerea. Baina da gero arte bat, ez agur Itxoin bada. utziazu, personaje. Arnasa. Bueno, Nerea, gero ikusiko dugu elkar. Muixo handi bat. Osondo bio, osondo. Nerea eta nogales. Beti geldituko zaigu Paris. Ez, beti geldituko zaigu Lizarra. Edo, zara, Edo Gasteiz. Ya está, ya gaskin dut. Ze, pensa gaur egiten duen beroarekin, oraindik ere gainean daukagu berozan astun honekin, Euskaldunak alakoa bai gara. Zer nahi dugu, ze eskatzen digu gorputzak? Erronka! Gainean beste 25 kiloko beste zakua jarri eta horrekin korrika atzera eta aurrera ibiltzea. Erronka! Baiet, Ander eta Arria, Hori da, Euskaldun hori gehien gustatzen zaiguna. Baina Nerea, zuk ere euria bidali honantza ea iristen den, hemen kriston beroa egin izan du egun guztian zehar eta oraindik ere bero da. Hala ere, kuadria, zuek zelako giroa hor platoan karaokearekin Arria eta biok abestu gure genuen behai. Lasai, abestu Ander, Arrilla, abestu guzu zerbait. Ben, Arria, mendian, larrartian, aurkitzen da loretxo bat. Arriak ez du ezer aurkitu. Arregin dau instrumentala. Bueno, Arriaz, lehen aldia zurekin hemen Gasteizen erronka egiten, nolakoak dira gasteiztarrak. Bueno, hemen foru enparantzan egunero herrikirolak festatan izaten dira, horri izaten du txapelketak, eta bero behantakin jarrunda gaude. Eta gaur ere, berua latza da honen, Bueno, beroa pasatuko ez tabena dire gure, gaurko bi partaideak bikiak dira, eta zeratik ez pasatuko beroa, kontzentratuta hauzelako erronka egiteko. Eurek dire, Maider eta June eta Maider, aurrera, neskak! Aurrera neskak! Wow! Ai, ze guapa! Zuen blusak eta nesketatik neskak. Bikiak zatnabe ze guapak zaudenen, zuen soineko eder horiekin. Hala ere, nork egingo du erronka ondoen? Ui! Horrela egongo abion artean. Bueno, nork afaldu du gehien? Erronka, aizpen arte. Bueno, ez du afaldu oraindik, Bueno, gaur batek ilea batuta, besteak solde ikusiko dugu ea horrek ere eragin dituen. Arrilla, nahi dozunan, hartuko dugu legoa. Eta, Maider hasiko da. Venga, Maider hasiko da, Maider gogoratu, Hau da Maider, Hortxe, Ai, Maider! ilea batuta. 25 kilo, Iron Maider. Importantia hau ez eroitzia atzaka, eutxi fuerte, Aurrera, Maider, baina aurrera inoren alde egingo du apustua. Ez dakit, nigan. Ander, daukazakua ja bizarra gaina, venga, aurrera! Guazen ikustera. Hemen prest, Iru! bi, bat, denbora! Ekin. Osondo. Venga, Maider! Zein da marka? Bai, marka zein da. Hortxe Maider! Osondo Maider, osondo! Lehen buelta! Hogeita zazpida, legan neitia. Hori da. Begira, amairu, kontuz, 14 segunduan lanerdiak, Ui. Eta Eta iru berriro. Hizkunkaz. Sí, bueno, Ja,
beste bat ere, gainean. Ai, Baina jarrera da importante. Oso ondo, Maider, oso ondo. Gona. Oso ondo. Ja, vale, bota. Hogeita hamar segundo. Hogeita hamar segundo. Oso ondo. Errekorretik 3 segundora, 2 segundora. Ez que beti erronka dakauna. Hartu orain zu. Eta bien arteko erronka. Erronka gogorra, Eldu fuerte hor. Bueno, Baiune prest. Goigoian hartu, goigoian, Kronometroa prest. Egon. Egon. Bai, Bueno, 3, igual errekorreako. 2, Birki azkarrena. Bat. Aurrera! denbora! Ja. Hau da, June, goratu. Venga, June! Hortxe June, azkar. Hau argi, Oso ondo, June, lasai, Zango jautzi fuerte, Hortxe fuerte. Baina, June azkardoa. Bai. Lan erditan, June! Lasai, Pixia janda. Buelta bat dago Zango jautzi pixak goian. Poliki, June. Bueno, poliki esan nahi. Ondo, tira, kortea. Azken esprilla, June, azken esprilla. Animo. Ja. Empate, hogeita hamar, Baina urratu segundo. du, Urratu du marka. Gaurkoan bikiek, esan bezala, oso ondo duzue, eta berdinketa hemen Gasteizen lehen erronka honetan. Bueno, gustora geratu gara gu, eta hemen mutilen bila geratuko gara, ea aurkitzen ditugun azken egun honetan. Eskerrik asko, Ander Arria eta neskak, aizpak, bizkiak. Ondo bukatu gaztezko paia, hauek ere ja bukaeratan dauzkagu. Aizu asko gustatu zait behien soinekoa? Neskaz jantzita doaz. Gaztezko jaietan, blusak eta neskak izaten baitire. Hori eta. Orain, udan, eguraldi txarra baino gehiago errepikatzen den gai bati buruz hitz egin behar du. Grand Prix. Udako abestiak, udako kanta, udako txanzonak. Bai, gaur gai hauei buruz hitz egingo dugu eta zuei udarako abestia gustatzen? Ba, eta negukoak ere, bai. Baina udakoak. Baina niri udakuak bereziki ze oso txorrak izaten dira. Adibidez? Hau entzuten gabiltzena. Yo quiero bailar. Bailando, ba. Lehendatzea bailando, Noche. hori da. Eta gero bailando, ba, bukaeran. Gero, Baina kontzeptu gisa esan nahi dugu, Maritorena, kontzeptu gisa, udako kanta, ez egiten duzu gehiago, edo, Nik uste alaitasuna transmititzen dutela askotan. Egia da, batzuetan ja errepikakorrak ere izaten direla. Baina, bueno, nik uste dano dantzatu izaten. Adibidez, zein da, esatezu, uda, eta zea besti tortu zaizue burura. Nei la gozadera torri zait. Uda baten izan zelako edo nik... Gente de zona! Hori da, eta... Osake, uda esan eta zuri hau da torkizu. Hau etorri zait, uda baten hola egontzalako edo. Bai. Hau asko indeu dantza. Orintzia? Nire favoritoa infinito. Eta total da, negua joan data. Oh! Claro. Baina hori uda berriko kanta da. Bueno, edo udakoa. baina klima aldaketak. Baina udakoa, a ber, nik 20 urte ukine bat zenien, ziren udako kantak, sopa de caracol. En la esquina, Elena. Sopa de caracol jarri zazu. Eta gauza bat esango dut. Euskal Herri oroko, imaginetatu mundu orokorrien, baina Euskal Herria zehazki. Gente asko enten esanien, dala, what a very good soup. Sopa de caracol. Ze sopa goxua, barraskaio sopa. Ze kantatzen zen mundu guztiak. Hor bai ez duela ezer esaten? Edo kuku lertzeko moduan behintzat? Hori estribio. Baina beste da. What a very good soup. Yumi mami, caracol sopa. Hey! Flasha! Badakizu likantu hori, barkau, anekdota baino nahi dut jartzia sopa de caracol. Ez jarri. Sopa de caracol, hey! Anekdota? Hau, nik bakizue lanbide asko ditutela, asko gero kurrikulumen ikusiko dituzue. Eta bat izan zen, jende helduakin, hau da, insersoko jendiakin, balea joan lan egitea, ezta? Kantu honek triunfo egitezun. Claro. Sopa de caracol, denokan jartzo ginen. Hey! Beraz, hirugarren adineko baldin bazara, nogales da zure animazio. Ero, bai, pakito zuen DJ. txokolate. Eta baita ere, Coyote Dax. Ametago. No, rompas más. Rasha, zuri iritzia ere galetuko genizuke, baina ez dizu galetuko. Bat nator.
Zu ere ibilizara Nik ez dago nortasunik. iritzi eske kalean. Iritzi galdezka ibilizara. Bai. Madariegak feedback bat ere eman digu, jaso. Bueno, a ver, momentuz, ez dut amore emungo. Oso ondo. Ez dut amore emungo, Xavier, hemendik, beso zabalik hartuko zaitu. Egun ematen nehar rintzazu. Bai. A ber, kaso pixkat ditu Bai. nehar, o tanto Igual jain jot, Indezu, baino atzian. atzian, penatik, baina bueno, esan modu ez dut amore emungo, Xavier, hemen nago zure zain. Bitartian urputzutan sartu gara, eta beste behin kalera urten gara, oingoan udako abesti eta pelikulen inguruan berretan hasi eta beste zerbaitetan akabo. Oh! Zer nahi. Ez baita nolaz. Gabon gudariz. Udan denbora libre esan nahi dugu eta denbora libre hori gustuko dugun pelikula eta abesti egin betetzen dugu. Zeintzu dira gure pelikula eta abesti gustukoenak gaur? Urputzutan udako pelikulak eta abestiak. Esango dira, Zure pelikula favoritua zein da? Zu famatua zara, ez da? Ez. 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 Zera, biopik, Garbine. Esateko gauza bat, Martín. Eta? Martín. Eta? Eider? Nabea da Martín. Bai. Nabea da Eider. Ni Martín. Bueno, igual dau. Ba, neuretzate gris. Gris. Bai. Zure bai, Martín? Bai. Eta udako kantu bat zein adibidez? Ba, bomba asko gustatzen jako, ez da? Bai. Zein? Bomba, kin afrikana. Udako kantua zein adibidez? Oin dau, modan kantu bat, Rosariona, Patxuro, inau kantua dela Patxuru. Patxuro, pues ez daki. Estribilloa da, Patxuru, Patxuru... Ez. Ez? Patxuru, Patxuru... Zeratik ustein xatzu horren beste Ramon Agirre. Zekin ordan. Ah, gaurko reportajea zan Ramon Agirren omenez. Bale, Ramon zure fana naiz, asko gustatzen zaitzure lana, eta ezin izan da, txikitetik ikusi dut guzti-guztia. Tu eres actor, ¿verdad? No. Zure pelikula favoritua zein da? Levashi, Aedip, Osadistuk. Zein? Levashi, Aedip, Osadistuk. Utsi da zu, bidea, Isabel. Ramon? Ramon zara? No. Eta Ramon? No sabía Euskadi. Ramon Agirre zara? Ese, no soy Ramón Aguirre. Zer sentitzen da? Yo no tengo ni idea de lo que se puede sentir. ¿Eres celíaco? No. Ramon tampoco. Izugarri gustatzen zaite gora bihotzak programa. Gauero ikusten dugu gure altzirikuko bordan. Hauxe izan da gaurko reportajeak bedutakoa. Iker Plazaola, gora bihotzak, Euskal Telebista. Utsi da zu, bidea, Isabel. Beraz! Plaxa! Ondorioa? Ba ez dakula, zetan kanpora fan, hemen dako kutsia zuide, Isabel, urte danean ikusteko. Nik hori bideoadez aurten gora bihotzak saioari esker deskubritu dut. Udako pelikulak ere badaude, alegia, udakotzat bezala katalogatzen diren pelikulak ere existitzen dira. Bai. Nik enekien. Normalan esaten dira gainera pelikulak, bueno... Vaya vacaciones. La música. La familia, qué lío. Abestia bezala lintxo bat. Bai, uste bai ez. Zinemara joaten eguraldi honarekin. Baina zinemak funtzionatu behar dute. Orduan egiten dira pelikulak, kiskun kaskun. Kiskun. Edo lagun talde bat estatu batuetan, triziklo batekin, etxe beldurgarri bat ezartzen dana, tolako goz, Eta honintza, zu baitare, kiskun kaskunetzea egon, baina beste jende batekin egon, zea, ez da? Bai, nik udako kantuak ekarri ditut, baina beste aditu batzuek esan da. Garain egon naiz, berriz ere, honetan. Bizkaiko balkoirik politenean, haupa aiora, munduko honena da. Badakizue, pakatu bidea aurkezten eguen, baina... Hau parentesia da. Hau parentesia da. Bizitzan 3-4 aldiz, konfunditu naute aiora rentariarekin. Kuntxe bizkat. Bideoa. Iruditzen zait, egin didatzen... Txotxe, baina horretik ez dela aurkezten ari, utzi dozu? Segi. Orduan, hori 3-4 aldiz, konfunditu naute aiora renteriarekin, behin gainera, ez dut bere izena esango, baina Euskal Herriko beste kantari ezagun batek esan zidan. Ikusi zaitut bideoan ze politak elitu den, eta esan nion, uste dut ez nahi zelari. Hori aiora handia da. Hori ze, bueno, bideoa grabatu dut gara. Bideoa, paso mago ikozu bideoari, baina gaur abesten buruz egiala. Abesten! Bai, bueno, grabaketa lekua izan gendun garain.
berba egin genuen, ta barre ere bai. Kanta aukeratuta etorri gara, ai, ta jarri bideoa naizta ez dugun nahi. Arratzaldeon, Virginia eta Lazaro, zuek garaikoak bizok, zu ez, Virginia, bizi garain. Baina garai kantariko kidezari bizok. Horrek fotokopizek preparetan dozu zenien, uderako eta negureko errepertorio diferenti prestetan dozue? Bai, nik uste bai. Nik uste neguen beste mota bat, ez? Pizkate, más nostalgiko zo. Hemen garaiko jai bueltan eta ibiltzen zinen eta zeintzuk izeten ziren udan arrakazte eukite bien kantak? Loyola, behin batean Loyolan. Eta hori importantiena da. Hori, gero importanti danetatik Virginia. Eran egon zanien, hori kanto barik esan jueten. Baten ero biten. Da zuek oin behin batean Loyolan edo kanteu eskero, ze akordu edo anekdotaren bategaz edo akordetazari edo norero aten zaitue kantiek? Nire hori errepedizara. Naiz eta neguko iluntziotz bat izen, erromeride. Bai, jai baten doko romeria, ze hori san kantu bat beti erromeria juten mazinen, hori kanta utezala. Esateko euskal kantak tristi dila, baina, bueno, zentzu bete eukiko ban, holan arrimeu dute gaba osoan. Bai, basan guztokue, despasan tren hauen, gutakatziera. Pero oinez, gu trenik ez geuke, baina oinez etorte gehier. Trenan euke juteko, txondo betun. Aldatu da, apur bat, kanta motak aldatu dira ez da. Bai. Hori gaur, ez dakit internetetik eta bestien, erosein momentuten dekozu eta mobilekin eta eraten dozuz gaur egunien. Lehenago lakoik ezagoen, orduen errezetara heltzen ziren kantak, jaietan. Lehen da oin udeko kantak diferentek die, lehen behin batian Loyolan, da oin pasadan urtien Rosalian despetxa, motomami. Ona ez dut zelduzanik. Ona ez da heldu hori. Da gure mobile pestarukin hori kargaute. Baina helduko balitz erromerizio zuen Rosalia bet dantzan. Urteko benke plazara. Azkenian gauza dantzaiki, ez da? Plazerten eta dantza. Behin batian Loyolanekin egingo genuke gaur ere, eta Rosaliarekin. Ikasuan egin du behin batian Loyolanekin. Eta Rosaliarekin? Ere. Despetxarekin? Ere. Beste eromeri klase bat. Despetxarekin tabernetan eta duela 3 egun zean nire hilobekin eta horre egin genuen mini berbena. Rosalia eta Shakira. Protagonistatzat hartuta. Bai, Patikos komotu, gure ekaitzu kantatzen du Patikos komotu. Patikos komotu? Belaunaldi kontua, gonintza? Ez dago, esterik. Aldiz, zeinote da adibidez, aurten, 2023an, Lizarrako festetan gehien entzun dena bestia. Hori oraintxe norbaitek jakitekotan, mazok jakitekotan. Mazo! Bolaz, mazo! Entzun, ze abestia izan zuten hor gehien? Oraintxe bertan, dantzariak, txistuak eta gaitak dabiltzate. Betiko abesti folklorikoak dira jai guztietan nagusi, Eta gainera ez dira modaz pasatzen, beraz. Horrek ez dute faiatzen. Gainera, sekulako beroa egiten du oraindik, baina esan beharra dago aize gozo bat sartu dela, eta jendea lasai afaltzen dagoen bitartean, gu gustora askari gara, zu egiten dena erakusten. Santiago plazan gaude, bertan, eguerdi partean egon garelako. Gaur Baskari berezia egon da, Baskari solidarioa, esklusio sozialean dauden jende, gazte, atzerritar, errefuxiatuentzako, dirua bildu dutelako, eta hori guztia eta gehiago grabatu dugu eta esan behar dugu, bazkaltzera gonbiatu gaituztela. Ikusi bideoa. Lizarrako festetan gaude, gaur Baskari solidarioaren eguna da. Ikus dezagun zein den menua. Bueno, pues gaur Baskari solidarioa dakagu. Orain dela urte batzuk hasi garela antolatzen eta, Lizarrara iria antolatzen du. Gaur, orain Baskaria, elkartasun Baskaria daukagu eta goizeko 12etan izan dugu kalejira kolerotzua eta anitza. Oso polita, azkenean egiten dute, ongitorri errefuxiatuak elkarteak antolatzen du urtero olako Baskari bat,
eta kristolan egiten dute, por cierto, eta, bueno, anitza, giroa, polita. Aurten Solidari Wheels asoziazioari emango diogu dirua, Melillan lan egiten duten neskatalde txiki bat da, eta, bueno, beraientzat izango da urten dirua. Jende pila dago, eta hori da egiten duguna. Kale jira bat egon dago izean, dantzak hemen plazan, eta orain bazkaria. Hori da erakutsi nahi duguna gaur Lizarran, aniztasuna, elkartasuna, eta jai giroa batez ere. Bai, lagunekin etorri gara, familiak, lagunak, hemen daude Sahara mutil batzuk ere, denetarik, denak daukate hemen bere lekua. Eta aldiazu zan zein den menua? Bai, azteko humusa egon da, siriar batek prestatu humusa, eta gero paella, hoi asko paella bat, eta gero bestea veganoa. Eta, oraindik ez dut probatu, baina jendeak dio oso dagoela. Ba, gu gure arroz plateraren bilagoaz. Hon egin. Bikain, hon egin. Gozea sartu zait. Faltu ba? Hombre. Gombidatu gozea saltzinen, no, galez? Tori grazio bat. Lasa, utziko diogu lekua gaurko lehen biziko. Noia sofa probaitxera, a ber, ondako amortiguadoria. Jordan Uruñuela, mesedez, zatoz, jada gugana, Jordan! Zatoz, jada Mutil majoa, jatorra, eta usartuko naiz esaten, Kaixo, Jordan, gabon. bere lantokira, inoiz denok joan nahiko genukela, edo ez. Gabon, Jordan. Kaixo, Jordan. Kaixo. Zer maduzu be, Jordan? Ni artia ezagun oite zait mutu. Ez pentsatu gehiagi. Ez pentsatu? Julen hasi da pardatzen, uste dut dano joan nahiko genukeela, venga, bota pista. Nik joan nahiko nuke Jordanekin bere lan egun bat pasatzera, nik. Bai, Zuek ere bai? Ba, ez dakit. Zer egiten du Jordanek? Taxi, bai. Nola konozien un taxi. Jordanek egiten fruteroa da. Niri fruta inbestete duzu. Ni badakit zer den. Ezagutu egiten dut bera. Jokoz kanpo. Oianak beraz ez du jokatzen. Eta zu joango zinateke? Bai. Bale, xara! Zele gala oiana. Lehen da biziko pista. Ja, baina norbaitik esango, baina ez hauten dut, elkar. Begiratu. Ze ustez, unik antijo gabe ikusitetela hor. Jordan lanera korrika sartzen da. Pista zaila. Maritonena! Korrika sartzen. Ez que pikoia ez du nahi guk asmatzea. Lanera korrika sartzen. Bai. Ba, maratoitan ibiltzea... Maratoilaria. Korrika sartzen da, korrika. Osea, en plan... Bigarren pista! Zein sartzea hola lanea? Bigarren pista. Berandu sartzea, berandu aldatzea lako. Bigarren pista. Korrika sartzea, berandu iristelako. Beti saltoka dabil. Jordan. Beti saltoka dabil. Bai. Eta lanera sartzen da korrika. Beti saltoka. Saltoka eta korrika. Zoologiko baten ditu. Eta zergatik sartzen da korrika zoologiko baten? Animalia bere zai daudelako. Ez. Honintza? Ez que zile gantzik eman beti saltoka aiga. Hirugarren pista... Zirko baten egiteu lana. Korrika zergatik sartzen da. Ai, ez dakit, berandu iristelako lanea. Saltoka. Ez. Nik eman ez hirugarrena. Hirugarren pista... bale, esan nahi duzuzu. Bai. Torri. Ez, Marito. Ilusio aite, Urtako txibatu nahi, eta listo. A ver, korrika doan. Ala da? Bai, Ala da? Aizea gustoko du. Zelan da. Ezean ibiltzea parapentean. Monitorien. Parapentean. Jordan, zuzertzara? Parapente pilotua. Ikusten? Oso ona. Bideo kasmatu da. Songi. Korrika sartzen da lanera, pista txarra da. Korrika egiten du parapentea martxan jartzeko. Lanera iristen da, oinez. Julen, hasi da pilar, parkatu gaztelania. Julen, izkun kaskun. Ez dut egingo gehiago gaztelania. Joan zara, gu harrapatzera. Bai, baina eske beti berdina egiteu. Nik pista kriston onak emate ditut, en plan, jolasteko etxean, eta zer ikusi handiakenak, eta, claro, hau da, gezurra. Bueno, Jordan asko posten gara zuez horitzen. Galdera tengo dizut. Zuk noizbait hegaldirik egin duzu aurrez korrika egin gabe? Ez. Barduan? Baina lanera ez da sartzen, Bere lana da, parapentearekin egan egitea. Egan egin alizateko, lehen da bizte behar da korri, eta gero, salto. Lehenengo juberdezuna da parapentea hartu, gauza jarri... Zer moduz aurtengo zure da, Jordan? Oso ona, oso ona. Mikrofonoa Bai. jarri, ez du beti, horrik ustezua, horrik baiteula lana saltoka. Beti Mikel hola da. Mikel jarri behar du eskuko mikroa, ez da? Eskuko mikroa. Kaso behin. Aurtengo da? Oso ona, bai. Bueno, giroa pixka eta aldrebezio, bino, bueno, oso honetzaten ari da.
Giro esaten dezunean zer da? Egualdiagatik? Bai, egualdiagatik, bai, ez. Bueno, egun batzuk euria ezin ditu, eta, bueno, bino beste dana, ongi, jendea dabil, da... Nire galdera, nun da laneko... Bai, Orion egitegu lan. Orio eta Zarautz tartean. Nire nahi da horre zautzet, Jordanen enpresak izena du North Wind Flight. Hori da. Hala da, ez da? A ver, ondo esan du. Ipar haize hegaldia. Bai. North Wind Flight. Wow! Parapentean salto peinere ginez zu nontzat, ze sentitzen da hor goian zoazenean? Ze sensazio dauka batek? Lehen da bizi, pues, dron begira da dakagu, ez da? Ez, hor goitik andana ikustia zoragarria da. Eta, bueno, hemen egiten dugun egaldiekin oso lasai egoten gara hor gainen, ez? Libertade sentitze duzu. Zenba denbora irauten du hegaldi batek, edo... Bai, normalian... Ez dakigun jendea zenba denbora. Bai, bezerokin ibiltzen garenean, 30 minututatik ez dugu pasatzen. Ez, horabiatzeko, eta, bueno, 20 eta 30 minutu tartean ongizio. Zer da zailagoa? Aireratzea edo lur hartzea? Nik uste lurreratzea. Bai. Azkenian, bueno, hobe kalkulatu behar da, ezta? Aireratzean espazio pixka geixio dakazu, eta... Ni urduri jartzen naiz gauza hori, ni abioi bat hartzeak ja... Zenuke Jordanekin pakete gixara, oza, aurrekatzen nahi xerita. Ez que eroi ezkio igual hilko naiz, esan nahi beti guandu berekin pakete juro, ez jun. Zu erori zara sekula? Ez. Horregatik. Ni bezalako bezero asko dazkazu. Bai, normalian jendea nervioso etortzen da, bino gero behin aireratuta nervio guzti horiek jute gira eta... Norbait mareatu zaizu, baine? Bai, noiz beika, bai, bino hemen normalian nola itxasotik aizia garbi heldu da, normalian suabe sobe jotea parapentia. Oroitzen duzu zure lehen abiziko aldia, Jordan? Bai, noski hori ezin daztu, ez? Tenerifen izan duzan, eta despegatu nun, kriston laino beltzazion gainen horrek surgatu zian pixka, eta azkenean 45 minutuko igaldia izan duzan, así que bai. Eta horita gero jarraitu nahi izan zenun? Bai, noski, horita gero hartu eta berriz egora. Bai, noski. Beraz, engantzatzen duen zerbait da, ez da? Bai, azkenean, bueno, ez da gure medioa eta horregotiak, beti deitzen gaitu, ez da? Eta badago lekuren bat gustatuko litzaizukena bertatik egan jutia. Egin ez dezuna oraindik edo eta egin dezun hola gustukoena. Bai, noski, Nepalen gustatuko litzaidak eta, bueno, urrian nijoarea. Bai. Eta nola irabaki zenun irakasle izatea, horta... Bueno, Tenerifen bizi nintzen, denboraldi hortan, barkuko patroia, buzeoko barkuko patroia eta instruktore bezala. Jode, Jordan. Jordan. Ez que barrutik atzatzaiko. Julen. Eta han nengola, han parapente asko ibiltze dira, eta kristona ditu zian, lagun bat ezagutu nun, berak eramantzian egan egitera, eta ezkeroztik atope. Eta egaldirik, hola, ez dakit goxuen, ez dakit gustokoena. Goxuena? Bai, hola, hola, lasai esan dula, wow! Bai, Pirineoetan, kriston altura hartu genuen, da ingenun Kanfrantzona horretatik, ia Ordesan atetaino, eta buelta, eta bai. Bista horiek hor Pik de Midi horbeian ikusita, Formigal, Pantikosa... Bueno, azte zinezta. Paraje bigainak. Zu orduan animatuko zineatek, esan dugu? Baina nik aldera bat nahi diotin. Seguru egoteko. Gauza da, nork inleike parapentea. Edo nork? Bai, edo nork egin ibili balizake, pixkat korrika egin, pixka korrika egin. Karrerina pixka bat hartzeko gaitasuna daukan edo nork? Oida. Egin dezak ez da? Bai, gazteetatik, 6 urtetatik aurrera egiten dugu, eta oaingoz errekorra 87 urteko pertsona bat da. Ez que ni goza bat, onintza zupen egin dezu? Ez arpeia ikuste izaitut, komentziuta bezala. Egingo nuke, baina ordu erdi asko da niretzat. Lehenengo egunean ordu laurdenetan. Bueno, egin dezakegu motza hau, Baina egingo nuke, probatuko nuke. Nike bai, Horri ustek, norbaitek, baina hori baten, beldurrari nahi baldin bait. Esan dugu, enpresaren izena ez zara gogoratzen? Bai, baina oparitu nahi baldin. Fly? North. North, Fly. Wind, Flight. North, Wind, Flight. Egaldia. Bai. Apuntatu. Zezu irundarra zara? Bai. Baina hori joan daukazu zuen parapente asuntoa montauta. Zuen enpresa hori joan dago. Bai. Eta Instagrama edo? Bai, North Wind Flight. Instagramean hor jarraitu ezakezute. Bai.
Primeran. Hor dituzute gure bideoak eta egunerokoak. Ba, beira, zue bezala, hau azkar pasatzea, egaldi bat bezala. Egin dugu egan. Eta oaingoaz, egan, Gasteizea! Eskerrik asko, Jordan, plaza bat. Eskerrik asko. Jordan, eskerrik asko. Ikusiko gea. Eta hor, Gasteiz, Gabon! Ba, platoa, Gabon, hemen ikustezun lako giroa Gasteizen alapan gora. Pausorik pauso, alapan bera. Ausorik auso, Gastei ondo tapago, eskultura raro, kaleak edo mendiak segatzen gaitu gehiago. Ba, alapan gora joango da, Zeledon gaur Andres Uriaren jaietako azken egun honetan alare arratsaldean hemen bertsoak ikusten izan gara onintzarekin. Onintzazuk oso ondo egiten duzu nire bertxotan saiatu naiz bideoan eta ba, etzait oso ondo batera alare jentea ere saiatu da eta hori da ikusiko duguna. Ba, aurrera Gasteiz! Bertxo salea banaiz ni, baina oraindik ez bertsolari. Gasteizko jaiak bukatzen daude, goazen beraz, harin. Bueno, Jule, miren, badakizuen naizela bertsolaria. Hala ere gaur honintza ikustera etorri gara, taula gainera bertsoak ere. Eta gaur berta bukatutzeko gaur, gure eguna denez, ba, ez daki zer gehiago. Hori! Eta bai, abestu ondoren bazkaltzera, goazen gu ere. Onintza erakutsi, bertxotan egiten. Praktikatu gabezta hori ere jakiten. Gaur gaua. Gaude danok elkarrekin zoratzen. Hori ez da errima, baina ederraz. Importantena da saiatzean, no gabez? Astatu gabere, lepoan hartu eta beti aurrera. Ai, nire momentua da, Joraskak. Ondo nago? Vale. Nahi duzu, emango izut freskura? Ez. Bueno, zuk ematen diguzu. Betxu Bale. Ai, etzion karro. Aterako gara, pentsatu, Pentsatu ze esan eta ze eskatu behar diozun, bale? Baina, natural. Atzola juritzen, da illa. Gain aktuatu gabe, nogales? Ez, lasai, ondo Atera zute barruko nena. Ondo nago. Atua nasa eta atu epata baita ere. Nik epata bat, betea. Ostra. Handizki gute ezpata... Ezpatak, Baina, ezpata hauek, osea, Bombili, ni baina handiago da. Jakin litek ezpata hauen nondik atera ditugun? Klar, ez dizut esan. Zer? Nik ekarri ditut. Hau da, neria, nire komuniokoa eta hau nire izpana. Zeak, erabili genitu... Jaunartzekoa? Jaunartzekoa, ezeak, nola da, tarta, bosteko. Ta ze tarta jantzen duten zuen jaunartzen? Milo jasa. Milorria? Milorria. 2000 horri ere izango zituen tarta honekin mozteko. Bueno, total. Kontua da, gaurko gure gonbidatuari pixkat tematika hau eta rollo hau eta guk dakigunez, ba, gustatzen zaiola. Kontuz! Nogales! Ez hormeste gerra eta borroka, baina bai ba mitologia eta... Garai bateko, zer daukazu telefonoan hor? Telefonoan dakar baina blokeatu intzait, joe! Zer daukazu telefonoan? Blokeatu intzait, ba gaurko gauzaik garrantzitsena, mesedez. Ez que barkatu, ez que oso urduri nago, baina normalean nahi dut eta ezin dut.
Esan diezaioket bien bitartean mesedez etortzeko. Bai, esan. Gaurko protagonistari, Paul Urquijo mesedez. Gaon. Gure besoetara, Paul. Kaixo, Paul. Zemo, zaude. Aspaldiko, ongi etorri. Apa, pozen aiz barriz ere zu ikustiaz, Paul. Nik urduri nago. Movida. Urduri nago. Movida. Miren. Nik diru asko eta demora asko pasatuet aktore ikasten, ez da, Madriden. Eta esan diatenean zuzetu zela kurrikulumak arri izot. Eta etxeko impresora egintzaio izurratu. Oida. Eta orduan, erakutsi dena bizi etxekoei, hor dago, hori da. Jasta! Ezin da gehiago? Ez, beha bakarrik ikusi behar. Erakutsi pixka. Ez, erakutsiko. Ikusteko argazkia zuria dela benetan. Ez. Ni naiz, bai. Intimidadeak idazitu zure kurrikulumean edo? Bai, klaro. Vale. Paul, gero pasako izut. Bale, zan ni ezagutzeko, oso neska jatorra naiz, eta aktore osona. Vale. Aktorearena ezagit, neska jatorra da. Dramaiteko. Gero, bai. Komedia. Ze zuri gustatu, ze genero horrela gustatzen zaizu benetan barru-barruraino, Paul? A ber, ni denetarik ikusten dut. Baina, a ber, bakizu, fantastikoa eta beldurra eta monstruak baude, beti. Neire bai, gustatzen zaizki nire oso monstruosa naiz, beira. Egingo diogu ate fantastiko bat. Osea, fantasia justukoarekin, baina zu azorra, Paul, eta gu, nogales, jarriko diogu hemen adibidez, bi ezpaten artean. Ongi etorri, Paul Urquijo. Hau izango da, gaur gauean. Zure etxe. Gora bihotzak. Gora ezpatak. Eta gora, Paul, venga, gozen barrura. Guazen. Ongi etorri. Antxe zure tokia. Kaixo. Onintzaren eta Maritoren ondoan. Bai, hori da. Lekutik. Zan bezala, etxean bezala, Paul. Gabon. Urquijo jauna. Alaxe da. Zer modu zaude? Ze polita. Nire estilokoa. Gaur montatu dugu karaoke bat lehen sarreran. Karaokea indeo. Bide batez gaur zure hiriko jaiak dira? Bai, bueno, justo amaitzen dira. Ba, oraindik ere. Bai, oraindik geratzen zaio, baina ja Eta zentzatizia honea, han parranda eziteko? Bueno, ja parranda egin dut. Gaur lasaioteko horrela etorri hori da. Oso den ditu, egun hona da etortzeko. Bide batez, pixkat ikusi dugulako oraintxe nere amazok barkatu, gaur gazteitzen zen Ander. Ander elorduik ze giro zeukan txaranga eta guzti inguruan, aurtengo festak, balorazioa eskar bat, zuk probatu dituzunaren arabera beti ere. Ondo, potente. Potente! Guau, Bero, saldatxu, gustatzen zaizkigu bezala. Egon dira egunak pixkat ostu indutena, gainera gustora egon da, gauean pixkat freskotu dut. Gau giro hona. Bai, ondo. Gau giro honekin eta kuriosidez, zuri gustatzen zaizu zinema kalean ikustea? Asko, asko, egiten direna normalean olako kaleko zinema horiek. Normala gainera jendea eta herria pixkat biltzen duela, eta dagoen giro oso polita da, askotan klasikoak jartzen dira, beste batzutan berriak. Eta, bueno, nintzako da oso aukera polita pantalla hundian peliak ikusteko. Eta filmei buruz erizela. Badakazu udara hontako film gustukoena? Barbie edo. Oppenheimer. Ez dut ikusi! Kontuz! Bueno, ez esan ezer. Spoilerrik egingo. Vale. Baina genero... Gehiena gustatu zaizuna? Udan, bai. Udan ikusi dudan bakarra izan dela gaina. No. Spidermanen honena hau animaziozko ikusi nuen, Iobarekin. Hau ere, nahiko potentea. Visualki oso polita. Baina, bueno, Oppenheimer potente. Lehen esan dut, ni orain txeperatu naiz. Udako pelikulak ere badaude horrela, esan dut, genero bezala, baina udako pelikulen kaseilan badaude filmak? Bai, azkenan badaude gabonetakoak, ez? Bai, hori bai. Azkenan badaude tematika gatik eta, ez? Eta udakoak ere badaude, noski. Badaude pelikula batzuk kokatzen direla udan arrazoi batengatik. Eta ez dia gehienak izaten familiarragoak? Bai, ikuste dituz Santiago Seguraren pelikula hauek, eta beti dira udakoak, ez? Olakoak daude oso zuzenki bideratuak, eta beste batzuk, bueno, igual negurako baino, udarako... Proposagoa direnak edo. Bai, Barbie adibidez ez dut ikusi, igual hori ere... Ikusiko ezu? Bai, ikusiko dut. Honintzak jo? Segatzen naiz, alik eta peli gehien ikusten. Barbie ez, Paul. Barbie hil egin behar dugu. Bai. Hori, gidoi bat behar baduzunik emango diozut. Barbie hil egin behar dugu. Gainera eman egingo dio, Egia da, pixkat brasa daukagula... Apur bat, bai. Baina dena, segatu naiz gehiagi ez begiratzen eta ikusi nahi dut. Paul, pelikula jakin bat ikusita bihurtu zara zu zine zuzendari? Edo
Nola izan zan? Ba, ez. Betianik izan naiz oso zinemaren maitale, eta berez nien nuen inoiz imaginatzen zuzendari izango nintzela. Karo, hemen gainean, niretzako zen gauza oso ajenoa. Bai nire familian, nire inguruan, ez zegoen olako mundurik ez ebez. Ni Gasteiztarra naiz, hor behar igual ez dago hainbeste industria, orain bai. Baina, ni izan naiz marraskilari, narratzaile, ipuina kontatuta bar, eta gero fakultatean ikusentzunezkoekin eta bar, hasi nintzen laburrak egiten, eta hor aurkitu nuen nire pelikulak, nire historia kontatzeko erraminta. Baina betidanik izan naiz maitale sutsua. Orduan, karo, hori izan hori. Egin daitezke hemen ere fantasiasko pelikulak nik egin nahi dituanak direnak, ez? Orduan, bueno. Eta hortik, uste zenun behin irati bezalako pelikula batin, eta horako arrakasta izango zunik? Izugarrizko arrakasta izan da. Hori ez dakizu inoiz. Baina fantasia zenun horrekin adibidez? Hori bai, noski, hori da nire gustoko duan genero, eta gaina euskal mitologiari buruzko pelikula bat egitea beti amestu dut. Orduan, amestu bai, baina ez dakizu. Hasi baten erokeri bat dirudi, ez? Igual, baina, bueno, lortu dugu. Zuk uste bizitza errealean horrelako izaki mitologiko eta monstruak eta ere topa ditzakegula? Badaude. Badaude? Bai, noski. Fijo. Bai, sinistu egin behar da. Eta begiratu. Jakin, non dauden eta... Eta izenak esan. Bai? Izena duena bada. Iratin, esaten dute argi eta garbi. Ajea ondo, eta arrakastaren ajea eta ondo daramazu, ja... Asumituta, eta... Bai. Iratiren nahi zan da, fenomenoa. Bai. Fenomenoa, Oso ondo funtzionatu du. Osa, egitan oso harrera polita izan du, bai etxean, bai nazioan, bai atzerrian ere oso ondo jonda. Orain, atzerri guztian ez da saldu oraindik, baina festivaletan eta bar ere oso harrera polita izan du. Oso posik. Gu pozik gaude? Eta antza, Paul, zure ingurukoak ere bai. Kaixo, Paul, zer moduz? Bueno, eman diate aukera zuri galdera bat egiteko. Eta hau da nire galdera. Noiz bait, geratu zara pentsatzen zergatik zurekin lan egin dugun guztio hainbeste maitatzen zaitugun. Hori da, besterik ez. Musu. Helenita, jo. Egin dezagun berriz ere. Paul, baina zesan dizu. Zegator. Oso gezurti hona naizelako. Ez dakit, niri egia da filman egon dela oso giro polita. Familia bat sortu da, oso rodaje zaila izan zen, oso gorra, lokalizazio oso zailak, mendiak, kobazuloak, hotza, ibaiak, eta hori horrela izan arren, oso ondo, sortu zerbait polita sortu. Nik uste ere, proiektuak berak badaukala kontatu nahi dugun horrekiko maitasun bat, ez dakit pixkat impregnatu zuela eta kontagiatu zela jende guztia. Nik galdera nik erantzungo dio, lasai Helenari, urrengo pelikula ite deunean, bukaeran, nik ere maitatzen dut. Zuk ere, esaiozu maitatuko duzula. Maitatuko dut, baina ja maitaren. Hasi baina ere bai eta baita bukaeran ere. Paul, galdera bat. Ui, bale. Ez, hau. Rollo hau da zen artekoa, segi. Esan. Izaki mitologiko bat aukeratu beharko bazenu, zein izango litzateke? Mari. Zein izango da, ba? Denetan bat aukeratu beharko bazenu, Mari fijo. Bai. Eta zuk, beldurra benetan, bizitza errealean alegia, badiozu zerbaiti? Fijo baiet, zeri? Izakiei. Ez horren beste izakiei, baizik eta gi. Bai, hortik datorlako maltxurkeria. Baina, bueno. Mari oso nahi zago nintzake. Jende oso hona dago. Osea, hain naiz pixkanaka, sutilmente gauzak sartzen, zei buruan gehatzeko nire arpegia. Osea, esan ez, zu imaginatu, nahi Edurne eta Inorri leku ikendu gabe. Ez. Baina, Mari oso nahi zago. Ezako beste tokitxo bat irabazte aldera. Eta beste generoren batean ausartuko zinateke, Paul? Ausartuko litzaizuke? Bai, euskat gainera proiektuak. Nire egia da, gehien guztan izan dela, justo hori fantasia, historiko bada ere, akzioa badauka ere, asko gozatzen dut, baina gero ere komedia beltzare oso guztukut. Errementarin bat zegoen zegoer bai, honetan ja honetan ez dago apenas komediarik.
Baina, bai, hortik joango nintzateke. Eta zuei esango balizue paper emate egiteko? Nik egingo nuke. Bai? Probatuko nuke. Gero, baina nik uste dut ni ez naiz aktorea, klaro, hori dano dakigu. Orduan nik egingo nuke ondo, Amagin Arrebarena edo Blancanieves Amaordea horrelako paperak. Osa, mitologian izango nintzateke Mariren Etxai. Ja? Osa, hola, baina, bueno, egingo nuke, probatuko nuke, zergaitik. Aitzulo batean sorgin bat, horrela grafiko erraldoi bati eragiten. Mitologia eta tematika oso polita da, eta klitxe asko dauzkagu kentzeko, eta nik uste dut horretan Paulen iratik batez ere lagundu duela. Euskaldun hori badaukagu sorginekin, marirekin, eta klitxe batzuk naiz eta pelikularen helburua beste bat izan uste dut landu behar direla. Egon pixkat, orain nahiz ikusten sofan eserita, ez dakit norden, betaurreko jarritu eta ez dakit norden. Inkognitoz, etorri da norbait? Stevie Wonder. Stevie Wonder dakabor. Ez, hainbeste izar da bor jasarrikia baitxuten izela. Zerbait esateko? Ez, bueno, balmak utzola egun ematen Mateo Txistun papel ematiteko nik esma. Mateo Txistu. Hola, bai, Txistua eta bolina, bueno, zima, ideia mura, Jende asko... Ezin dute ezer esan. Jende asko eskatzen dizun lana. Mirenek bezala gaur. Naiko nuke mesedezu. Nik ez diot eskatu, nik horrutzi dut. Mateo Txistu oso personaje interesantea da. Bai, jendeaz etortzen zait. Eta, bueno, eskertzen da, bueno... Bai, bueno, a ber, eskertzen da, polita delako, ez dakit azkenean, jendeak pentsatzen du, zurekin lan egin dezakela, eta nik uste hori ona dela, Begira, Nogalesek ere pentsatzen du, berarekin lan egin dezakela, eta hori oso polita. Nik gustora ingo nuke, baina hortaz aparte gustatuko litzake, Zelen Julen oso grazioso egon da Mireni esaten, venga, aterazazu hortik, ez gaina aktuatu eta bar. Nola lan egiten duzu aktorekin edo nola eskatzen diezu, beraien gandik lortu nahi duzun hori? Egiten dudana jekin pertsonei buruz hitz egin, eta eztabaidatu asko, gero egia da, ni oso buru gorra naizela eta hola nahi badut, hola nahi dut. Baina egia da, eztabaidak daudela eta dialogoa eta bar, eta adibidez, Irati eta Enekoren kasuan pila bat hitz egin genuen, eta egia da pertsonai mamia hiruren artean sortu zen dialogo bateri esker sortu zela. Genukan WhatsApp bat, eta hor jartzen genuen dena, eta hitz egiten genuen, da eraldatzen genituen gauzak, eta horrek ere ematen dio pertsonaiari egitasun bat, ez? Apuntatzen gongo naiz. Hori guztia WhatsApp talde batekin, Paulekin. Familia eta ondo? Bai. Baitu zen, no? Kaixo, Paul. Uda honetan, mundu osoan zehar bidaiatzen zabiltza, Irati filma erakusten, eta hainbat sari jasotzen ere bai. Gero etxean ere gidoi berriak idazten zabiltza, baina jarriko bagina duela 20 urteko udan monitorea zinenean udalekutan, hor gertatzen ziren anekdotak gogoratuko bagenitu, zer ekarriko zenuke gogora, adibidez, gaubenek bat, agian, usandi bat. Venga, aurrera! Eskerrik asko izaz. Trapuzikinak. Udalekutan, debekatu zituzten beldurrezko historia kontatzen, nik kontatu nuelako beldurrezko historia bat. Zuatzako udalekutan, bai. Eta zuatzen? Ugaina zuatzan. Bueno, nik nintzen monitoren artean, igual gaztena, baina, bueno, nola, monstruak eta bar guztien zaizkizun, kontatu zu. Tardoan egin nuen, ezen bakarrik gure taldea izan, 20 aur zirela, baizik eta beste 20 beste talde batekoak. Orduan joan ginen antzuatzen dauden erruina batzuetara, eta elkartu ginen, eta orduan hasi nintzen hitz egiten, eta bar, eta asmatu nituen bata bazegoen ja jendeak ezagutzen, adibidez, gamusinoak eta olako historiak denok ezagutzen ditugula, bazuatzen badago bat apaiz bati buruz, apaiz baten mamuari buruz, ez? Eta nik asmatu dituen beste bi. Eta gero, beste bat kontatu nuen, historia guztiei zentzua ematen ziela, eta bapatean egiazkoak zituztena, gaina oso ilunak, ez dakit. Zegoen bat asmatu nuela, nola bele pila dagoen, agertzen dela neskatila txiki bat,
begiak atera zizkietela, eta gertzen da belauniko bat batean eta ikusten baduzu, barduan begiak ateratzen dizkizu, eta olako historia ilunak, eta bat batean, bueno, hasi nintzen, bueno, baina lasai, zuek ez duzue kasurik egin behar, ez dakiz zer, mamuak ikusten baituzue, kasurik ez, eta bat batean, nik ikusi dut, azak ezer, eta hasi ziren danak negarrez, osea, bueno, beldurrezko historia bada, beldurrezko historia. Hartu zuen ja beste denisio. Mesedez, Eta atzera. bai. Eta nik uste, egonda, gero, monitore edo, heldua den jendea hurbildu zaidan, eta jo, nik gogoratzen dut, txikitan kontatu zen egun historia. Ostras. Eta batzuk en plan, superbeldurgarria izan zen, eta beste batzuk en plan de, izan zen la hostia. Baina, gogoratu dena gogoratzen dira. Bai, hola, Eta, galdera badakan nik azkenengo aiteko. Lana ez diot eskatuko, ja jende asko eskatzen dio, ja ezta. Ja, enaiz bat gehiago izango. Herrikirolak zemoz? Aspaldi ukitu gabe. Baina ukituta? Bai, Oh! bai. Zertan? Ingudea egiten nuen... Hola! Txinga... Hau ez genuen, espero! Ez genuen espero! Erantzun hau ez gure kalkuluetan sartzen. Eta zakukarrera? Zakukarrera? Ez, zakuak egiten nuen... Bueno, Gizaproba? arria bai. Arria? Trontza. Trontza? Bai, baina oso gaztetan. Hau, eske, galetzen deunean, normalian jendeak esateu. Ez dakit, bueno, gaizkitan, baina hau ez genuen espero, jendeak ina. Bai. Bueno, zure iriragoaz. A ber, ze ambiente da hon hortik. Ander Zurinariaren plaza. Ander Zurinariaren plaza, eta Arrilla. Zer pasatzen zaizu, Arrilla? Zer pasatzea? Hor bai. Euria. Hemetxe. Iritsira. Egia ere indu pizkat eta hemen, Hemen ari da. Baiane, trontxa sartu beharko dugu urrengo erronkan. Paul jungo da. Bueno, euria beti atorondo freskatzen duelako, eta fresko datoz gure bi partaideak. Rafa eta Ladina eta Rafa, etorri gurekin. Aurrera. Bueno, ikusten dugu Aladin, oraindik zuriegi zaude. Ez duzu jairik bota, edo? Bai, ondo. Jaiak ondo. Jaiak ondo, baina garbi. Bai. Ez nahi dut... Ez. Aladin, izena. Bueno, garbi. Rafa, zu jaiak ondo, las fiestas, super ondo. Super ondo. Hori importante, Arrilla, bi kirolari. Bai. Zara ikusten dazuz? Ondo, pixka busti daga, ondua, baina zorua, baina bueno, Bueno, lasai. Kontu zibiltzeko, buelta mateakoan da, eta venga, Korriteko, ondo, ezta? Ander, gu Bagoazen probaitera. Venga. Rafa, hartu zuk lehen sakua. 40 kilo bizkar gainean, jaun Andreo, gau ez da robatako kontua. Esan behar dugu... Rafa, la primera vez que llevas tanto peso en la espalda. Hogeita, hori da. Bai, barkatu, Orduan, errez, Arriak kronometroan prest. A dar la vuelta, cuidado, 3. Iru. Venga, vamos, Va. Sigue, corriendo, Vale. Ya. Corriendo. A ver... Claro, Rafa. Gizon. A ver, Rafa. Baño, Rafa. Oaña. Venga. Ez du lertu. Venga, un poquito más rápido, venga, puedes correr, venga, así. Bueno, hartu du marcha. Ja, igual dauka, irristatzeko beldurra edo, zagit lurra guztien denako. Venga, Rafa. Venga, la última vuelta, venga. Ahora, leña, venga. Igual da historiko luzena. Bueno, igual... beste marka bat. Igual dago oraindik bazkaldu. Beste marka bat. Venga. Ostaldua. Rafa. Oso ondo. Listo, Rafa. Eta... 40 segundu. Berrogei segundo. Bueno, urra guztita eta... Berrogei ez da gutxi. Aladin, zure txanda. Venga, más rápido, Aladin, Jarri. Venga, Hemen giroa, zeledon igo baino lehen. Vale, Aladin prest. Arria korro. Aladin, korrika inberdezu. Iru, bi, bat. Venga, Aladin, venga. Eska bai. Aladin. Venga. Aladinek behintzat hankaluzeagoa dazka. Venga, aurrera. Aladin! Venga, Aladin, 10 segundos. Venga, Aladin, venga. Bueno, nahiko ondo ifa, Bai. Bueno. Markatik ja urruti. Bai. Eske marka oso. Bai, marka hona ditugu, Venga, Aladin, que es la última, venga. Azkena, venga. Zero marka jartzea egiten da. Bai, aizu. Eta etxera pozik iristen. 40 kilo ditu horreke. Venga, Aladin, venga. Pasando. Azkeneko, venga. Ya. Hortxe. Venga. 34, 48. Segundo, 34. Oso ondo, Aladin. Bueno, bi mutilek oso ondo indabe. Gazteizen, pena, euria, Arrilla, baina... Bueno, ez du, beti ezin da asmatu alere bihar astrabuduan erandion, izango gara, ez Arrillarekin Arria jasotzen Karmelerekin.
Eskerrik asko, bihar bendion. Eskerrik asko, agur. Ondo bukatu, Gasteizko jaiak, agur, eskerrik asko. Urrengoan, Paul, erronka hobetzeko zu jarri berko zitugu. Bide batez, badauzka proiektu berriak eta baina oraindik ezin da ezer esan dela basakretu onduan. Ezin du esan oraindik gurea. Baina, Paul, eskerrik asko. Personaje batekin izan Azken orduko albistea? Vale, oso ondo bai. Bueno, konfirmatzen didate. Bihar ere, eguzkiak erako dela! Zarautzen!